Hemen bildu gara gaur, azken aste eta hilabeteetan Euskal Herria Bilduren baitan lanean aritu garen hamarnaka militante. Ez gaude denok, jakina, sorionez, milaka gara herri-zerri lanean ari garen kideak. Udaletxeetan, auzoelkarteetan, mugimendu sozialetan eta behar den toki guztietan. Maitasunagatik egiten dugu. Eta gure bizitzen zati handi bat dedikatzen diogu egitasmo honi. Sigla politiko batzuengatik baino, herri honengatik egiten dugu. Izan ere, EH Bilduren izateko arrazoia herri honen zerbitzura jardutea da. Euskal Herria bezala EH Bilduren komunitatea anitza da, askotarikoa. Ego Euskal Herriko bazter guztietakoak gara, adin guztietakoak, jatorri eta sentsibilitate politiko anitzetakoak. Gure aberastasuna ez da dirutan neurtzen. Biltzeko gai garen kapital politiko eta indar komunitarioan baizik. Jarduteko modu eredugarria dugu. Politika ez baita guretzat helburu, bitarteko baizik. Kolektiboan egiten dugu, elkarlanean sinisten dugu. Ateak irekita ditugu inor ez baitago soberan herri honen eraikuntzan. Feminismoak erakutsi digu bakarrik ezin dela, baina elkarrekin urrutira iritsi gaitezkela. Eta horregatik sinisten dugu auzolanean. Eta sinisteaz gain praktikan jartzen dugu guzti hau. Azken asteak dira honen adibide garbia. Ezinezkoa zela esaten ziguten eta egin dugu esaldiarekin abiatzen genuen uztailaren 23ko hauteskunde kanpaina. Eta baieztapen hori bera gaur errepikatzea tokatzen zaigu. Hauteskunde kanpaina eta maiatzaren 28ko gau magikotik gentozen. Eta atxeden hartzeko denborari gabe ekin genion erronka berri honi. Porque no entendemos otra forma de hacer que no sea la del auzolan. Porque nuestra ambición es equivalente a la altura en la que este país nos exige estar. Decimos hoy desde Altsasu, con toda la humildad, pero orgullosas, que la de EH Bildu es la mejor comunidad que existe. Que sin esa comunidad, sin ese trabajo voluntario y gigantesco, hubiese sido imposible llegar hasta aquí. Txalotzekoa da benetan, azken hilabeteetan egin dugun lana. Lortu dugun guztia, eta honaino iritsi izana. Baina hau, jakina, ezinezkoa litzateke auzolani gabe, komunitateri gabe, esku eta burmuini gabe, zue gabe. Altsasutik EH Bildu osatzen duzuen kide guztioi, esta es nuestra forma de hacer las cosas, a cambio nada más que la satisfacción que da construir día a día nuestro pueblo. Porque nos dijeron que era imposible y lo hemos hecho. Estamos aquí, claro que sí. Y estamos aquí habiendo descansado muy poco durante estos meses, como sabéis, pero hemos llegado aquí gracias al trabajo militante de miles y miles de personas. Personas que hacen de este pueblo un país esperanzador y un proyecto sin más límites que sus propios objetivos. Eta eskerrak ematea gelditzen zaigu, hauteskunde kanpaina honi, irribarre bat eskaintzen diozuen herritar guztiei. Ekitaldietan parte hartu, gure mezuak ireki, bideoak elkarbanatu
edo lagunari EH Bildu bozkatzeko arrazoiak ematen ari zareten guztioi. Mila esker, bihotz bihotzez. Maite dugun herria da hau. Edozein erronkari irribarrez eta gogotsu ekiten diona. Maite dugun Euskal Herria da hau. Aurrera egiteko determinazioa besterik ez duen herria. Eta maiatzaren 28an ziklo berri bati hasiera eman zion herria da hau. Egin genezakela sinetzi eta posible egin zuen herria. Eta guzti honengatik, igande honetan ere, berriro egingo duen herria. Si eres feminista, si quieres mejorar los derechos laborales, si te preocupa nuestro planeta y su futuro y no queremos hipotecar a las futuras generaciones, si defendemos unas pensiones públicas y dignas, si defendemos la justicia social y fiscal, si defendemos una Euskal Herria más justa y más libre para todos y para todas, EH Bildu es tu proyecto, EH Bildu es tu voto. Recuerda el 28 de mayo y vuelve a confiar en nosotras. Este domingo hay que volver a votar. Eta ez izan zalantzarik, igande honetan berriro egingo dugu. Mai guztietan, herri eta auzo guztietan, artekari eta aldun lanetan aurkituko gaituzue. Baina azken orduak gelditzen zaizkio, eta boto bat bera ere ezin da alferri galdu. Beraz, animo azken txamparekin eta irabaztera. Gora Euskal Herria Bildu! Gora! Thank you.